Kaixo, problemak ebazteko estrategia berri bat erabiltzen ikasiko dugu gaur. Gelditu une batean bideoa eta irakurri arretaz enuntziatu hau. Saiatu ulertzen eta egin eskema txiki bat. Notazio egokia erabili beharko dugu. H arrei esango diegu eta E M-ei. Argi dago arrek arbaso bezala M bat daukatela eta M-ek aldiz bi arbaso dituzte, arra eta M-a. Zuhaitz diagrama bat erabiliko dugu. Zuhaitz diagrama egiteko zutabetan belaunaldiak jarriko ditugu. Belaunaldi honetan ar bat daukagu. Arra denez, M batetik atera da. M-a ar batetik eta M batetik atera da. Ar hori M batetik eta M hori ar batetik eta M batetik atera dira. M-a bezala aurreko belaunaldian bi arbaso izan ditu, arra eta M-a. Ar honek arbaso bakarra izan du, M-a, eta M honek bi arbaso izan ditu, arra eta M. Eta horrela jarraituko genuke. Zenba dezagun zenbat arbaso dagoen bakoitzean. Urrats bakoitzean, hemen daukagu bat, bat, bi, hiru, bost. Segida hau osatzen ari gara. Ze berezitasun daukan segida honek? Ikusten dugu bi batuta hurrengoa lortzen dela. Bi batuta hurrengoa. Bi hauek batuta hurrengoa. Segida hau oso ezaguna da. Fibonacciren segida deritzogu. Eta betetze legea hauxe da. Gai bat aurreko bia batuta lortzen da. Beraz, segida honen hurrengo gaia hiru gehi bost, zortzi izango zen. Egiazta dezagun. Ar honek arbaso bakarra izango zuen, M honek M bat eta ar bat izango zituen arbasoak, M honek ere M bat eta ar bat izango zituen, ar honek M-a izango zuen bakarrik eta M honek M bat eta ar bat. Guztira zortzi arbaso. Orduan, erlemando honek 12 belaunalditan atzera eginda izan dituen arbasoak horrela lortuko dira. Bat, gehi bi, gehi hiru, hau da Fibonacciren segidaren 12 gai horien batura izango da. Gehi bost, gehi zortzi, gehi 13, eta horrela 11 batugai izan arte. 12garrenean baldin bagaude, 11 urrats eman behar dugu atzera. Guztira zenbat arbaso? Batura 428 da. Beraz, 428 arbaso. Horietatik zenbat ar eta zenbat M. Hau da, zenbat erlamando eta zenbat erle. Kantitate horiek zehazteko taula bat egingo dugu. Hemen dago taula, belaunaldiz belaunaldi joango gara betetzen. 12garrenean, ar bat, M bat ere ez. 11garrenean, 0, bat. 10garrenean, ar bat, M bat. 9garrenean, ar bakarra eta bi M. 8garrenean, bi ar, hiru M. 7garrenean, hiru ar, bost M. Hasierako. zutabea kenduta. Ondoren ikusten dugu berriz segida hau Fibonacciren segida dela. Bai arren lerroan eta bai hemen lerroan. Fibonacciren segidaren elementu guztien batura izango da beraz bakoitzaren emaitza. Orduan, ar kopurua 0 gehi bat, gehi bat, gehi bi, gehi hiru, eta horrela Fibonacciren segida jarraituko dugu. M kopurua, bat, gehi bat, gehi bi, gehi hiru, gehi bost, eta Fibonacciren segida jarraituko dugu. Guztira zenbat batugai egon behar dira hemen? 12garrenetik atzera egiten dugunez, guztira 11 egon behar dira. Hemendik aurrera 11 gai. 11. 11 gai batzen egongo dira. Orduan, hemengo hau kentzen badugu, segida honen 11garrena zein da? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10, 11. Hemen lehenengoa kenduta, 10garrena zein izango da? Lehenengoa kenduta, 10garrena ikusten dugunez, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. 89 izango da. Eta beste segida honetan, hau eta hau kenduta, 9 gehiago geratzen dira. 9garrena, 55 da. Orduan, M kopurua, kantitate hau bera, ken 144 izango da. Eta ar kopurua, kantitate hau bera, ken 144 eta ken 89. Hurrenez hurren, 284 M arbaso. Eta 195 ar arbaso. Problema bukatutzat eman dezakegu. Hala ere, problema bat ez da guztiz amaitutzat ematen lortutako emaitzari etekina ez badiogu ateratzen. Lehen aipatu dugu, problema honetan agertzen zaigun segida nahiko ezaguna dela eta nahiko ohikoa dela, naturan gertatzen diren egoera askotan edo fenomeno askotan agertzen delako. Segida hau ez da progresioa, ez progresio aritmetikoa, ez geometrikoa, baina, eratzeko lege bat bai daukala. Eta lehen aipatu dugun bezala, eratzeko legea hauxe da. Gai bakoitza aurreko bien baturaz lortzen da. Eta Fibonacciren segidak ba al du gai orokorrerako adierazpen bakarra? N hau da okupatzen duen gaiaren arabera adierazten den formularen bat? Ba, bai. Hau da bere lege orokorra. Eta formula honetan agertzen diren zenbakien artean, hau ezaguna egiten al zaizu? Ba bai, zenbaki hori ezaguna da. Fi zenbakia da. Urrezko zenbakia. Eta egoera hau errekurrentea da. Naturan askotan agertzen zaigu zuzenean edo inplizituki urrezko zenbakia. Gizakiak ere askotan erabili du artean, arkitekturan eta arlo askotan.